Hortan urgentzen dira, neurtzi izan dien lanak, ekailek den lana egiten dien arki, hezetasun tropikal muntan, oblakailek den azken agurra emanen deikie. Bizkai lapurdi Nafarroatik egin kilometroetan indar handia sentitzen baitut keinu ta animoetan nigan sinisten duzuen denei eskerrik asko benetan eta zerreran gustura egon naiz ni bertso saio honetan baina ez da hemen bukatzen soilik hasi egin da bertan ta ea berriro elkarri ikusi dezakegun txapelketan. Berriz beharta xilaban, berriz behar aurten, argiekin nik ez dut aski ezagupen, beroa otez egon hortxe gu entzuten, banire izerdia aizu ez da eten, ea elkartzen garen giro hobe baten, ea elkartzen garen giro hobe baten. Sustraiek utzi zuen hauxe ene esku, multiko zintzoa naiz jokatzen dut prestu, nere bertsoak ezin guziak asetu, Nikola kantatzen dut, ai, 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 boala eta zeru. Zeran orain, hotzik den dena erranda, ni ere ari nahi nuen dizitadan bat, ara bukatu zaukurenengo txanda, mila esker zuen zinez ederra izan da. Bertso eskolan landua dugu, teknika eta mezua. Bueno, ez dakit bertso eskola, ote den gure kasua. Ja amaikakaka da, irri eta algara, hau bertsotarako zua. Noa lekura, noa laizango
Hendaiako deagua, noan lekura nola izango naiz, Hendaiako deagua. Hortzirekin kartzelan, itxoiten nintzela, joak hasi zait goseak sabela, leiotik begiratu, han bazen nukela, gurasoak ikusiz lanean, uste dut gurasoak ikusi zohela, urratsa arat luza behar ginukela. Eskerrak behartu helazi antzutuko herriko etxiai, eta gue babesle eta laguntzaile oer. Eskerrake lanina izan dien koblakai, ekhaile, idazkai, teknikalai eta gai egile, eta nula ez eskerrikan izzier gaur hunat hilantu zidener. Bakiak zer dion. Lehen saikatuik izan da, mairi murua, ehintalautan hoita zortzi. Bigeren saikatuik izan da, Mariane Txoperena, ehintalautan hoita bost, kakos bost puntuekin. Hiugeren heltu da hortzi doate. Ehigeta hiuntan hoita himetzu puntuekin. Laugeren egoitzelaia, Juntan hoita hamazortzi kakos bost puntuekin. Bosgeren Xanalkat. Eguneta juntan hoita zazpi puntuekin. Eta seigeren hortzi murua. Hoita hiu kakos bost puntuekin. Dakizien bezala lehen eta bigerena susenka finalerdieta txuiten dira eta bestena puntien abea ikusiko da. Ohitazten dezie, dagenurietan hamahiuan, kanbon, bigeren kanpoketa jokatuko dela. Izenen emaitzeko ahala baduzie, larraldira behitzez, bertxulaien lagunak elkartian egoitzala. Nahitutzien informazioniako elkaiten ahatutzie, xilaba.net helbidiz. Besteik ez, eta ikus eta entzuna